Kaixo, zer moduz? Ongi etorri Karramarro artera. Badakizue hemengo ur putzuetan zer aurkituko duzuen. Literatura eta letra kontua. Horixe, hemengo gaia. Saioaren amaiera aldera, Beñat Sarasola gure kideak liburu gogoangarri bat hartuko du izpide. Odolaren mintzoa, Salvadorrek idatzitakoa, Fernando Airek idatzitakoa. Eta girotzeko edo, gure artxiboetatik bertsolaritzari buruzko erreportaje bat ekarriko dizuegu hori baino lehen. Hala ere, gaurko saioan ardatza beste jaun batek emango digu. Izan ere, Salvador izeneko liburua argitaratu baitzuen duela hilabete batzuk. Norden jaun hori, oraintxe esango dizuet. Michel Itzaina jauna, ezagutzen zintugun iparraldean, kultur erakundeetan, ezagutzen zintugun bertsolaritza munduan eta euskararen munduan oroar antxinatik Michel Abegerirekin eta abarrekin hasia. Zeu izan zara urte batzuetan bederen bertsolaritzaren bultzatzaile nagusian, eta orain Salvadorri eskainitako liburua. Zer delata? Zergatik? Zergatik. Bueno, astetik ez nuen Salvadorrez egin nahi liburu bat. Bakarrik, semeak aldatu zaitan, nire oroitzapenak idaztea. Zure semeak ala? Nire semeak, bai. Eta hasi naiz, nire oroitzapenen idazten, aurdenbora, eta ohartu naiz, aski laster, nire oroitzapen guzien erdi-erdian zagola Salvador. Eta erraten duzu liburuan, ezagutu zenuenetik liluraturik geratu zinela Salvadorrekin, eta gero beti jarraitu zeniola. Baina, badakigu Salvador bere omenaldi egunean hil zela, 1976an, eta hala ere, oraindik ere, lilura horrek bizi zaitu, gordetzen duzu lilura hori? Haren idatziak beti bezen liluragarriak aurkitzen ditut, bai. Eta idatziak esan duzu, ez duzu esan abestutakoa, zergatik egiten duzu bereiztasun hori? Ez baita arras berdin, idatzitakoak eta bat-batekoak. Bat-batekoak, bertso ederrak eman ditu, ez da dudarik, Amuritzak deitzen zituen bat-bateko mirakuluak. Baina idatzietan, bada beste zerbait, lantu ditu. Eta bada hemen, liburu hortan kapitulu bat, izenburunekin goztagabe ezerrez, edo deusik ez. Esaten duzu, lanik egin gabe ez dagoela emaitzarik. Hori esaten zuen Salvadorrek. Eta hemen ukan ditut eskutan, odolaren mintzoako eskuiskribuak. Hemengo eskuiskribuak. Horrenak bai. Leoni bere Andreak eman zauzkitan. Eta hor ikusi dut, zirrimarrak bazirela, eta lehenik emana zuela, berriz hartzen zuela, somaitaldiz, eta bertso hon batetik Salvadorra bertso bat ateratzen zuela. Beraz, lantzen zuela idatzian ere. Eta hor nahi bauzu, adibide bat beten aldut. Bai, bota, ez bada oso luzea. Ez, erraz laburra. Eman dezagun, hemen dira hoik, delako kapitulu hortan. Eman dezagun, iztarien dako, badu kantu dei bat egina. Una nola hasia zuen lehenbiziko berzioa. Kantatu behar ditut zenbait bertsu berri, gure herrian diren ihiztarieri, goizean goiz erraiten agur etxeari, egun guzia pasa dute ihiztari, nahiz etxerakoan deusik ez ekarri. Hori zen lehen bersua. Lehena izan. Etzen gaizki. Ez, polita. Hori kendu du, eta eman du hau. Beti laket izan zaut urriko aroa. Mendietan muliskan sendituz egoa. Berekilan dabila la gizonen gogoa, ihiztarien dako sasroen arradua, gaur horientzat zerbait kantatzera noa. Orduan, bigarren bertso hori, niretzat hori, Salvador
ateratzen da zinez. Hara, hasten delarik berehala, bere gauza bat kondatzen du, laket izan zaiola, urriko, aldiz, lehenbiziko bertsua, arras modu klasikoan hasia zen, kantatu behar ditut zomei bertsu berri. Hori badakit nik zuri etzaizula asko laket. Ebilia zara epaile, bertso kontuetan, eta horrelako erretorika hutsak etzaizkizu gustatzen. Bete gailu ezala, pixka bat. Ez dituzu aski ongi balioztatzen. Ez dakit, hori nire iritzia da, Eta hemen bada, beraz, mendietan muliskan sendituz hegoa. Uliskan? Muliskan. Muliskan, zer da hori? Hori muliskan, esplikatzen dut hemen, hori da, kabale gazte bat, forma hundian delarik, jauzi egiten du, eta lekuaren gainean itzultzen da, ez dakit, handiak eta ikusi dituzin. Eta muliskan erten da, ardi hori, behor gazte hori, muliskan ari da. Ez da behar bada hitz hori, handik kanpo, biziki handik nahi du, aldu deure peletik kanpo. Baina ikusten duzu, haize hegoari, presuna edo bizi den zerbaiten arima ematen dio. Ematen dio, indar hori ez da. Hori Salvador da. Maite nuen ikustea kantuz astera zioanean, Espainiak zimurtu eta biltzen zituela. Bainekien, bertsolarien altxorrak dauzkan erresuma hartarik, eta hango gakoak baitzeuzkan, ekarriko zigula, zerbait berri eta eder. Badakit badirela, oraino ere gogoan dituztenak, han eta hemen, bat-bateko bertso batean, urepeleko hartzainak eskaini perla haietarik. Eiek beginez zinez konteta, hori borzgarren aldian. Ohargarria da, nola txapelketa nagusietan, zenbait mila jenderen aintzinean zelarik, nola ahalak doblatzen zitzaizkion. Gorderik zeraman bere doain aberatsa, sendituz entzuna zela, ideki eta loratzen zela, ez da dudarik. Etzen sujeta eman orduko hasten, baina aski laster alere. Eta lehen nukan gai bat bazen ere, beste manera batean kantatzera entxiatzen zen. Horregatik egin duzu agian, ataletako batean, gonbaratu duzu Salvadorren idatzia, azken finean, odolaren mintzoan datozen bertso hauek eta beste batzuk, alderatu dituzu iparraldeko beste 3 poetarekin. Xobi, Zaldubi eta Elisanbururekin. Eta Mendiager. Mendiagerekin, egia da, barkatu, 4 horiekin alderatu duzu. Nola egin duzu hori, nahita egin duzu bertsolari bat, alderatu duzu poetekin? Salvador ez da bakarrik bertsolaria, poeta da. Uste dut. Nola bereizten duzu bat eta bestea? Bertsolaria da, bat-batean bertsua ateratzen duena, bestea da lantzen duena, bere... Baina bertsotankeran egiten zuen, ez, gehien bat? Baina konparazione horiek ere denek bertsua dira. Bertsua dira. Eta betidanik ukandut sendimendua edo Salvador berze zerbait zela. Iparraldean berze zerbait zela. Eta hortako nahi izan dut ikusi zertan zen berze zerbait. Bai, eta beste zerbait izate horretan, hastapenean deskribapen handiak daude, Salvadorren izaeraren ingurukoak, bereziki, eta erraten duzu, ez zela horren gizon gozoa ere. Ez dakit hori erraten duzun, benetan ala zelakota izango zen, ala erraten duzun, idazleari liburu gozoegia ez emateko. Ez dakit ulertzen didazun. Ez. Egia den bezala erraiteko, bakarrik. Izot zakarra zen. Bai. Zituen bere egun goxuak eta bestenaz
Urepeleko erretorak kormutz bati, gaztaina kormutz bati konparatzen zuen. Kanpotik sistatzen eta barnean fruitu gozua. Hala zen benetan, erakutsia. Ba. Matxin ere aipatzen duzu, nola ez, bere betiko bikotea, ark ez du utzi halako oroitzapenik, ez da? Ez dira maila bereko bertsolaria. Ez dira bat, ez. Hareko oroitzapena bertsolari bat zen, eta Lafita Pesak erraiten zuen, ura zela bertsolaria, ez Salvador. Erran dezagun, Salvadorren garaian mundua Urepelen bitan zela banatua. Alde batetik xuriak, edo Elizaren aldeko jende zintzoa, eta bestetik gorriak, Errepublikaren aldekoak eta Elizaren kontrako gaiztuak. Erran dezagun. Salvadorren aita xuriekin ibiltzen zen, eta Salvador ere politikan sartu nahian ibili zen urte batean bederen, eta hala ere esaten duzu, etzela argiki xuria. Naiz eta bere bertsoetan gero ikusten dugun fedeari abesten diola, herriari, Elizari abesten diola. Alde horretatik, amari, alde horretatik aski tradizionalista zen, ez? Gaiaren hautapen aldetik. Hala zen, baina behar da nire buruan eta hori ez dut aski azpimarratzen, Ezpeletan hil ziren bi beltz edo hiru beltz hil baitziren, mendian atxematzuzten hilik. Eta hortaz egin du beso biziki ederrak hori... Gizatasuna erakusten du, ez da. Eta beste bat, bada emazteaz egin dituenak, eta ere uste dut aski zela hain tradizionalen. Eta berria, eta euskara, horiek beti present, ez da? Bada anekdota zoragarri bat, kontatzen duzu Elorrion gertatutakoa, oso polita. Egile horrek esan omen zuen, azkar bukatu behar dugu, Matxin eta Salvadorran ziren, azkar bukatu behar dugu frantsesek presa dute eta hori esan omen zuen, gai jartzaileak. Eta Salvador urrengo bertsoan erantzun zuen, frantsesik ez da hemendik joango, ez baita handik frantsesik etorri. Ezer esan gabe dena esan zuen. Ederki, Michel Itzaina, nork irakurri beharko luke liburu hau, zure ustez? Salvador, liburua. Norentzat da? Bon, behar bada erakaslentzat, entxeatzen bainiz, analizatzeat bakizu, konparaketak egin, ez metaforak zer ibiltzen zituen, trinkoa nola erabiltzen. Adiz trinkoa. Adiz trinkoa, eta gero nok nahi irakur dezake. Bertsozalea behar du izan edo Salvador zala. Eta behar da, ohartua naiz, liburu hau maitatze dutela, Salvador maitatu zutenek. Erran dugu saioaren bukaeran, gure poeta gazteak, Beña Sarasolak, odolaren mintzoa hartuko duela mintzagai, zer bi hitzetan, nola goralduko zenuke liburu hau, odolaren mintzoa? Arras berezia, peralde hortan, euskara loriagarria, uste dut, bada hor, lehenik ideiak, euskara, amodioa, pixka bat aipatzen ditut hemen. Eta gero fonetika aldetik ere, Salvadorren euskara zoragarria da. Badaki hitza nun koka, badaki haren inguruko hitzak nola hauta, aurrintzen, nola aurrintzen, bera gertzen zuen, ez zela soinularia. Bakizu, hori erraiten du. Nik uste dut hitzaren soinua ederkio duela eta erranaldien harmonia hori ere jakin du zinez eta... Ederki ba. Michel Itzaina, Salvador izeneko liburua elkar etxean aurkituko duzue. Eskerrik asko.